Microsoft sistema egileetan sartuta dagoen Movie Maker programarekin bideo digital baten oinarrizko edizioa nola egiten den ikusiko dugu bideo honetan. Movie Maker programa ireki ondoren pelikula eginkizunen menuan bideoa harrapatu bat puntuan bideoa inportatu aukera hautatuko dugu. Erabili daitezkeen motakoekin bateragarria den bideo artxibo bat aukeratu eta inportatu botoiaren gainean klikatuko dugu. Movie Maker programaren leiho nagusian agertuko da bideoa. Denboraren lerroren gainean eramango dugu bideo arrastan. Lupen bidez, doitu daiteken bideoaren ikusmena denboraren lerroan. Denboraren lerroan erreproduzituko dugun bideoa ediziorako egin beharreko ebaketak aukeratzeko. Ebaketarako puntu egokia aukeratuko dugu eta klip menu aukeran zatituren gainean klikatuko dugu. Gauza bera egingo dugu aukeratutako puntuetan filma zatituta. Balio ez duten ebaketak kendu egingo ditugu. Horiek aukeratu eta edizioa kendu menu aukeran klikatuta. Filmaren ebaketen artean transizioak tartekatu daitezke. Pelikula eginkizunen menuan, bideo editatu bi puntuan, bideo transizioak ikusi aukera hautatuko dugu. Aukeratutako transizioa hautatu eta bi ebaketaren elkargunera eramango dugu arrastan. Bideoa ikusi eta egin beharreko doikuntzak egingo ditugu. Pelikula eginkizunen menuan, bideo editatu 3 puntuan, ekipoan gorde aukera hautatuko dugu. Gorde nahi dugun karpeta eta artxiboaren izena aukeratuko ditugu. Bideoaren formatua aukeratuko dugu eman nahi diogun erabileraren arabera. Bean, artxiboaren neurria eta erabil daiteken formatu bakoitzeko filmaren bereizmena agertuko dira. Hurrengoa botoiaren gainean klikatu eta amaitu botoiaren gainean filma prozesatu ondoren. Aurrez aukeratutako bisore programan exekutatuko da filma.